Kaixo Imanol, Gabon, hobea izan ziteken, baina kaso okerragoa ere bai, nola baloratzen duzu banakoa? Bueno, zuk esan dezu, no? Denetatik gertatzea zeu, baita ere hasieratik, eta baita ere jokatuta gero. Atzo esan nuen, disfrutau, eta balorea ondila eman, ikusi editakoakin oso pozik, gero, banakoa ikusi ondoren da, gola aukera horiek eginda, penakin, baina oso arro, oso gustora, eta, hau nahi nun, lehiako saltzia taldea, eta, atmatze balima genuen, irabazi, baina ez da posible izan, empatia ez da txarra, eliminatoria bizirik, eta han jokatu behar. Hori da, gaur ikusitakoa ikusita, kanporaketa gainditza nola ikusten duzu? Ez da erresa izango, atzo ja azaldu nuen, ikusi ezu, zer nolako talde galanta, fisiko aldetik, kalidade aldetik, abiadura, gauza asko daukate, baina ikusi ezu baita ere, guk baita ere nortasunarekin jokatu ezkero, zaiatik ganez, nahiz eta zaila izan, aukera baitugula, eta hortara jokatuko dugu. Berdinketa lortu osteko reala da, ikusi nahiko zenukena Old Trafforden? Bai, beti, baina jakin da aurrian zer dagoen, da ez da arresa eta ez ahaztu nondikan gatozen. Izugarria da, gaur ere olako maila ematea, izugarrizko meritua dukate jokalari hauek, eta ni alde horretatik baita ere oso pozik. Espero denek, ni bezalako sensazioakin egotea, zerati bestela, hemendikan urte batzuetara gogoratuko gea zer nolako urteak eman dituguen jokalari hauek. Imanol, Zubimendi gaixori baja izan da, ez dakit iganderako nola dagoen, aritzek ezingo du jokatu, baina min hartuta ikusi dugu, ez dakit hurrengo asterako nola nola amaitu dute jokalariek? Bai, esaten den bezala, justu xamar, ja partido mordua dia, eta, sanzioak ez balima dia, lesioak, gripea, denetik, orduan, ikusi egin behar. Bilak aber nola saltzean jokalariak, abertzen gauden iganderako amaikako on bat egiteko eta deialdia osatzeko, eta gero urrungoko partiduak helduko dira. Imanol, azkena, talde hau egiten ari dena ez dugu aztuko, zu talde honekin egiten ari zarena ere ez, hortxe kokatu zara, neurketa gehien zentzen dituen hirugarren entrenatzaile gisa, Ormaetxea gaindituta, zer esaten dizu horrek eta horretik dituzun biak gainditzeko gogoa badaukazu? Bai, dudik gabe. Arrotasuna beti izango dut, beti izan dut eta laxe izango da beti irako, Alberto guretzako eredu on bada, entrenatzaile onena, galeko entrenatzaile onena izango da beti, eta bere aurretik egoteat ni hori jokua izan da, pentsa, alde horretatik, espero dut beha ere gustora egotea, olako mailan, ez nik, ezik eta taldea olako maila ematen ikustea.